Eguerdion guztioi, ekitaldiarekin hasi aurretik, hasi da dagoeneko, baina eskerrak eman, gaur, Itziarrea, urte horren hau ospatzera bildu zareten guztioi, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, udal eta alderdi politiketako ordezkariak, Ereinozu eta Igeldoko auzo udaletako kideak, eta noski urte horrenetan, protagonista nagusia zareten Itziarko herritarrak. Ongi etorria denak. Erakunde ordezkariei hitz eman aurretik, Katxarin Zubizarreta eta Ane Saraso musikarien doinuak entzuteko, eta Itziarko handuz dantza taldearen umeen dantza ikusteko aukera izan dugu, biak ala biak gozagarri. Dantzarien kasuan, oholtzara igo diren dantzari gehienak ia denak, orain urte, Itziar auzo udala sortu eta eratu zenean, oraindik 10 sabelean ziren. Beraz, hamarkada honetako umeak direla esan genezake, auzo udalarekin batera hazitakoak. Denborak ez du noiz, baina azkar pasatzen da, bistan da. Ekitaldiaren amaieran, Katxarin eta nire musikarekin gozatzen jarraituko dugu, denei gure eskerrak eta txaloak. Hitzen tarteari helduko diogu segidan, eta eginkizun horretan arituko dira 3 erakundetako ordezkariak. Mesedez, igo daitezela holtzara, Eider Mendoza anderea, Gipuzkoako Ahaldun nagusia, Alasne Txurruk anderea Debako alkatea, eta Arantxa Gaina Itziarko alkatea. Lehenik, Alasne Txurruk andereak hartuko du hitza. Zure da hitza. Eguerdion guztioi. Gaurkoa egun berezia da Itziartarrentzat eta baita Debarrentzat ere. Duela 10 urte, auzo udal gisa hasi zuen bere ibilbidea Itziarrek, eta hasiera gora beratsua izan zen arren, 10 urteotan ezberdintasunak alde batera utzi eta elkarrekin bidea egiteko aukera izan dugu. Helburu bakar bati helduta, gure bizilagunen ongizatearen alde lan egitea. Hamarkada honetan zehar, elkar ulertzeko eta lankidetzan aritzeko bide bat eraiki dugu. Eta onuragarria izan da guztiontzat. Bai Debarentzat, bai Itziarrentzat, bai instituzio harremanetarako eta baita Itziarko biztanleentzat ere. Zuen beharrei erantzun emateko bidea zabaldu eta indartu egin delako. Gaur egun, Itziarren eta Debaren arteko harremana ez da bi errealitate bereiz zirena. Eta elkar lagundu, babestu, eta aberasten gerala esan dezakegu. Elkarlanean, herritarren beharrei modu egokian erantzunez. 10 urte hauek elkarlana oinarri izango dituen ibilbide luze baten hasiera baino ez dira. Aurrerantzean ere, Deba zein Itziarren etorkizuna elkarrekin, ilusioz eta erabakitasunez ehuntzen jarraitu dezagun. Eskerrik asko, eta beste hainbat urterengatik. Eskerrik asko, Alasne, zure hintzetatik. Orain tartea, Gipuzkoako Ahaldun nagusiak, Eider Mendoza andereak hartuko du hitza. Eskerrik asko. Egun on guztioi, egia esan gustoa ematen du hona etorri eta ikustea hemen Itziarren zenolako komunidadea dagoen, komunidade gaztea, ilusioz betea eta etorkizunari heltzen diona ilusioz beterik. Ni komunidade horri jarri nahiko nioke azpimarra gaurkoan, izan ere badakizute aurten 1000 urte betetzen direla Gipuzkoa hitzaren aipua lehenengo aldiz azaltzen dela eskuizkribu baten. Eta guk efemeride hori baliatu nahi dugu, ez bakarrik ospatzeko, baizik eta batipat komunidadearen balioak ezagutu, sendotu eta etorkizunari begira jartzeko. Eta zergatik diot hau, gure komunidadean balio oso handiak daudelako
eta hemen ikusten ditugu euskera, gainontzeko euskal hiztunekin eta gainontzeko euskal lurraldeekin batzen gaituena, gure izaera propioa, gure kultura, hemen ere nabarmen ikusten dena, eta batipat elkarlana. Gaurkoan hemen oso argi gelditzen dena. Komunidade balio horiei eutsi nahi diegu, mundua oso azkar ari delako aldatzen, individualismoa edatzen ari delako oso azkar, eta edo elkarri laguntzen diegu eta komunidadea sendotzen dugu, edo bestela herri bezala jai daukagulako. Hortaz, Itziarko auzoak, Itziarko auzo alkateak askotan esaten duen bezala, Itziar ere bada eredu Gipuzkoarrentzat bideari jarraitzeko. Eta hori da ikasteko daukaguna. Nik gaurkoan zuei zorionak emateaz aparte, eskatuko nieke erakundei eta eskatuko nioke baita neureari ere, jakinda 10 urte hauen ibilbidea luzea izan dela eta baita ere zaila, eta horrela etortzen dugu, zailtasun horiek gainditzeko gaitasuna eduki dugu danok elkarrekin eta bide horri eutsi behar diogu. Edonola ere gaurkoa jai eguna da, eta nik benetan bihotz-bihotzez opa dizuet hemendik aurrera ibilbidea ere, ibilbide honetan asmatzen jakitea elkarri eutsita komunidadea sendotzeko, eredu izateko Gipuzkoan eta gure herrian eta zuen ibilbide propio ere markatzeko. Eta amaitzeko, itsasaldeko izar eder honi, bene-benetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, bai zuentzat eta baita ere Gipuzkoan osatzen dugun komunidadearentzat eta gure herriarentzat, Euskal Herriarentzat, etorkizunik onena elkarri eskutik helduta. Eskerrik asko danoi eta goza dezagun gaurko egunez. Eskerrik asko, Eider, zu egin zagatik. Azkenik, Arantxa Gainak, Itziarko alkateak, izango du izan. Bueno, egunon guztiei, eskerrik asko, bertaratu zeaten guztioi, herritar, agintari, zein bidelagun izan ditugun kide guztiei. 10 urte behin betetzen dira. Plaza honetan bertan, elkartu ginen, duela 10 urte, testigu zala, Itziarko auzo-udalaren talde eragilea jendaurrean aurkezteko, zigorra izpuruak hartuz alkatekargua. Aurretik, otsailaren 27an eratu zen Itziarko auzo-udala foru dekretua onartu ondoren. Urduritasuna eta zalantza zen nagusi orduan. Hainbat gaizki ulertu eta ikamika eragin zituen auzo-udalaren prozesu korapilatsuak, eta nora iritsi zitekeen ere etzegoen hain garbi. Aurretiaz, herria sortzen ekimenak markatu zuen, 30 urtez Itziarko herrigintzaren ibilbidea. Auzo-udal ereduaren aldeko hautua egin arte, irtenbide duin bat bilatuz. Bere biziko eskerrak eman nahi dizkiet, garai hartan, hainbeste lan 30 urtean egin zuten hainbat herritarri. Dagoeneko 10 bat zeharkatu du Itziarko auzo-udalak, erraz esaten da. Lehenxeago, hain ederki dantza egin duten Itziarko umeak, orduan jaioak dira gehienak, pentsa. Ez dute ezagutu Itziar auzo-udali gabe. Hemen dauden eta ez dauden askoren bulkada behar izan du auzo-udalak, sinisten genuen hori posible zela erakusketeko. Denbora honetan, eragile administratibo gisa sendotuz joan da, eta bistakoak dira egindako lanaren emaitzak. Itziarko auzo-udalaren erronka nagusia izan da, eragile administratibo gisa duen funtzio antolaketa herritarrarekin bateratzen. Erronka zaila, inondik ere bizi dugun mundu gero eta konplexuago honetan. Elkar bizitza sendotu eta aurrera egin dezakegunaren uste osoa dut. Dut eta dugu, esango nuke. Nabarmenak dira aurrera pausoak, eta pixkanaka emandako urratsak azpimarratzen hasita, goraipatzekoa da aurreko legealdian erdietsitako hitzarmena Debako udala eta Itziarko auzo-udalaren artean, erakundeen arteko egungo aitortza eta lankidetzaren oinarri. Hemen gaur, hainbeste herritar elkartu eta auzo-udala babestea, da 10 urteko ibilbidearen adierazlerik onena. Egindako lanak ugaria dira, eta begibistakoak dira horren emaitzak. Ez naiz hemen hasiko hobekuntza eta zerbitzu horien zerrenda irakurtzen.
Duela gutxi izan genuen Itziarren Eider Mendoza, industrialdeko saihesbidearen hobetzea eta oinezko espaloi berria bisitatzen, entitate ezberdinen elkarlanaren ispilu. Horren beste adibidea da ondoko kontzeju etxe zaharraren berritzea, eskolaren gela berriak egokitzeko bertan. Gainera, laster Itziarko eskola txiki bilakatuko da, urte askotako prozesu luzearen ondoren. Bertako ezaugarrietara egokitutako eskola mota, Gipuzkoako eskola txikien sare. Oso harro gaude lorpen hortaz ere. Egitarauan irakurri dugunez, laster ikerketa sozioekonomiko bat ere abiatuko dugu. Hauxe izango da aurtengo ahalegin nagusia, 10 urteko ibilbidearen perspektibatik. Garrantzia handikoa eta oso erabilgarria izango da ikerketa honen emaitza. Garapen integral eta iraunkorra bideratzeko orientabideak emango bai dizkigu. Hala ere, iragana errepasatu eta oraina azpimarratzeko ezezik, aurrera begiratzeko parada ere izan behar luke oroitza une honek. Aipatu dudan bezala, bere gaitasuna erakutsi du denbora honetan auzo udalaren ereduak. Bizi ditugun garai globalizatu eta zail hauetan, ezinbestekoa da hurbileko politika garatu eta komunitate izaera indartzea. Herri txikien eta komunitate bizitzaren iraunkortasuna kezka sortzen digu. Eta iraunkortasun hori bermatzeko tresna baliagarria izan daiteke auzo udala. Hasi ginenean, Ereño zuzen erreferentzia bakarra Gipuzkoan. Orain 2 gara, eta hain zuzen ere 2 aste barru, Igeldoko auzo udalaren sorrera ekitaldia izango dugu. Elkarren arteko harreman honen adierazle, gure artean ditugun Olatz Juan Torena eta Igeldoko ordezkariak dira. Ildo honek, antzekoen arteko elkarlana sendotu eta erakunde nagusiekiko trataera propioa finkatzen lagunduko digu. Bada oraindik zer hobetu eta adiskidetzako etorkizun emankorra opa diogu elkarri. Hala ere, gaur hemen, gertakizun garrantzitsu hau gogoan hartu, elkarrekin topa egin eta ospatzeko gaude. Mila esker bihotz-bihotzez gerturatu zeaten guztioi, niretzako oso pozgarria da, hau ikustia. 10 urtean auzo udaleko parte izan naiz, hasi gestoratik, talde eragileko kide, 6 urtean alkate, eta lan betegarri, bezain ederra izaten ari da. Azkenian lorpen asko erdiesten aigea, eta hori elitzake posible izango, dauden herritarren guztietatik, jasotzen deun laguntza guztietatik, erakunde ezberdinen arteko elkarlanatik, eta nik uste erakutsi deula auzo udalak zerbaiterako balio dula, eta bide hontan tinko segiko deu, gure gaztiak badatoz, etorkizuna badator zorionez, batzui erretiratzeko garaia iritsiko zaigu, baina badakaula etorkizuna iruditzen zait, eta zoriona danoi ospatu alik eta ondoen, programatxo bat eukideu astebukaera hontan, jendetsua izan da, nik uste gozatu degula, eta zorionak eta eskerrik asko bihotz-bihotzez, nire aldetik eta talde eragilea osatzen den guztien partetik. Eskerrik asko, Arantxa, hitz eder hoiengatikan. Urte horren ekitaldi hau hasi eta iraunduen bitartean, hemen, alboan aritu zaigu Juan Luis Blanco tipografia diseinatzailea, Zumaiarra bera. Horma irudi berezi bat atontzen. Zuetako askori oso ezaguna egingo zaizue Juan Luisek irudikatu nahi duena, ezta? Zeinek ez du gogoan herriaren sarreran, urte luzez jarrita egon zen horma irudia. Eta bertan agertzen ziren hitzak, Xabier Leteren izarren hautsa, kanta ezagunaren gu sortu ginen enborberetik sortuko dira besteak. Ederrak hitzak, eta zer esanik ez, esan nahia. Horma irudi hori aspalditxo desagertu zen Itziarko paisaiatik, baina laster bere lekura itzuliko da. Mila esker, Juan Luis, txalo bat, Juan Luis
aio esateko unea, heldu da, baina aurrez 3 ohar. Lehena, orduatak eta laurdenetan, kanpain kontzertu izango da, harientzako kanpain jole eskolaren eskutik. Beraz, ordu horretan, Itziarko kanpandorrean, kasualitatez, dauden 6 kanpaien hotxak dantzan jarriko dituzte. Hori baino lehen, karparen atzeko aldean, mokado txiki bat jateko aukera izango duzue, eta ateratzean, han atzean, armailetan, urte hurren honen horigarri bizi bat jasoal izango duzue. Umeen eskutik, agin arbola txiki bat egoki iruditzen zaizuen lekuan landatzeko. Bueno, orain bai agurra, kanpaiekin batera. Orain 10 urte, hemen herriko plaza auzo udalaren berriaren aurkezpenean bildu ginenean esandako hitzak errepikatuko ditut. Eutsi auzolanean hasitako ibilbideari. Eutsi zuen izanari, eutsi zuen nortasunari. Zorionak bihotz-bihotzez eta zorte hon.